Siciliren 27. torneoa ospatu dabe Gernika-Lumoko Jai Alai pilotalekuan Sicili taldeak zenbait gimnasta eraman ditu bertara eta ikuskizun paregabekoa burutu dabe. Esan behar da, Sicili taldeaz gain, hainbat gimnasta batu direla. Espainia osoko gimnastak egon dira Gernika-Lumon. Bermeoko udala, Gernikako udala eta Gernikako patronatua ere bertan izan dira. Siziliko gimnastek ariketa bikainak erakutsi dituzte eta zenbait sari ere batu dituzte. Ane Aspek kategoria kadetean uztailaren saria irabazi du, lehenengo geratu da eta Iniso Ormaetxea bigarrena izan da kadete kategorian pilotarekin. Juvenil kategorian Naia Gorostiegak 5. saria irabazi du zintarekin eta masekin Maialen Abaroak lehenengo saria lortu du. Nagore Gorrotxategi berriz bigarren saria lortu du. Oiana Murielek 3. eta Agurne Uribarrik 5. Gorane Santosek ere 7. irabazi dauela esan behar da. Horrez gain, Naia Arrazuak 2. saria irabazi du senior kategorian eta kadete taldea 3. izan da kolektiboki banatu den sarian.